daki suenez foru aldundiak Gipuzkoako urrezko domina ematen du urtedon eta hori da aldundiak ematen duen larreko zemendurik gorenena edo importanteena. Aurten aitortza hori Juan Antonio Urbeltzi ematea erabaki dugu diputatuen kontsiluan, gaurgoizean izan den diputatuen kontsiluan, Euskal dantzaren arruan egindako ekarpen emankor eta aberatsagatik azken hamarkadetan zehar. Zaribanak eta abendu aldera izango da, eta paperan duzue, eh? biografi oso zabala eta ekimen eta ekintza asko burutu duen pertsona. Juan Antonio Urbeltz Navarro, mila ko berroiko urrian jaio zen, irunean, baina donostian bizi izan da txikitatik. Goizaldi dantzari taldean, Ignacio Gordejuela maizu zuela, dantzatzen hasi zen, mila behatzen da iruguita amabos garren urtean, argia taldean, gaur egun daino, gorpusten joan den proiektuari aziera eman, eman, zion. Zaila da, bere bezalako ibilbide kompletoa hitz gutxitan laburbiltzea, arrasoi asko daude, baina alata guztiz ere, gustatuko lizei bekea saltzea zergatik erabaki dugun berari ematea domina. Eta modu labur batean, bost arrazoi izan ditugu kontutan. Lehenengoa, dokoaguna ezagutzeko egin duen lan izugarria. Euskal Dantzaren ezagutza zabal eta zientifikoena lotzeko egin duen lana alegia. Tradizioaren transmisioan, mila behatzen eta goita maseiko, gerrak eta ondorengo egoerak, ekarri zuen, haustura salbatzeko ezinbestikoa izan da bere jarduna. Landalan sistematiko bati ekin zion, inurriak edo txingurriak bezala, hainbat testigantza jasoaz, gerra zibilaren aurretik dantzan aritutako adineko dantzari eta musikariekin. Bigarren arrazoi nagusia, haren zorkuntza lana mila behatziren eta laroiko amarkadatik aurrera batez ere. Urbeltzen, sormen, ekoizpen eta divulgazio ekintzak neke zuletu daitezke arregik, musika tradizionalaren esparruan sortutako kompozizioak eta haren ikuspegi kritikoa eta osotzailea alde batera utzita. Eta azkenik, domina honekin aitortza zabalago bat ere egin nahi dugu. Euskal Dantzaren sektore osoak, egungo gipuzkoko gizarte modernoan duen garrantziaren errekonozimendu instituzionalare egin nahi dugu gaurko honetan eta sari honekin. Euskal komunitate koesionatu bat sortu eta bideratzekoan dantzak egin duen ekarpena sekulakoa izan dalako eta hau ere haintzat hartu dugu. Decía, por tanto, que hoy la Diputación Foral De Guipúzcoa ha decidido conceder la medalla de oro a Juan Antonio Urbelts. Quiere, por tanto, reconocer con este premio la extensa aportación realizada en el ámbito de la danza vasca desde que asumirá la dirección del Grupo Arguía. El Consejo de Gobierno ha decidido, por tanto, conceder la medalla de oro de Guipúzcoa 2015 a Juan Antonio Urbelts.